alderantziz da, ikasle jotzen dute, irakaslea, oseak... Egitxea da, gerra ondorio izan zela nahiko luzia, nahiko luzia. Eta hemen bazeuden, alkatia, apaisa, botika dena, frankistak ziren orduan horrek asko markatzen zuten. Hildoa eta horren ingurukoa zeuden, eta gero entzuten zenuen, lapurretak egon zirela, terrenuak ez dakiz zen, Ni gogoratzen naiz, nire certificado de estudios primarios, ez da, beste danek etanzkina dake, baina nire daukat, el tribunal, el alcalde, el no sé cuántos y no sé cuántos, presidido. Nire akoratzen ikusen itxuni, baina anipitzuan presidido. Ez, die gauzak... Herri txiki bat horrek asko markatzen du, hiri handi bat izela da. Asko, eta hemen, herriko apaizare gendukan bat, malo ondo esai, malo, Uste dute, egon direla olakoak. Herrikoa, aberatz salia beti, eta ez gendukan nahi, zelako, bai. Oain, aliatu ginean, koeskortzu ginean 12 urtekin, ez ginen isiltzen, erantzun etxen gendugu behi.